Oso pozik gagoz jaso dugun erantzunagaz. 20 lan aurkeztu dira, eta 20 lan asko da. Orduak dira, buruko minapur bat eta ilusioz betetako irudiak ikusi ditugu. Eta 20 ikuspegi ezberdin ere ikusi doguz Durangaldeari lotutakoak. Aurreratu hau lehenengo lehiaketa izan bada ere, emaitzekin oso pozik gaudela eta jarraitzeko asmoa daukagula datorren urtean. Lan irabazlea da gazteen bizimodua Durangaldean. Deiene Usategi, Iratxe Elanda, Claudia Legido eta Leire Blanco. Etorri, nori okurri jakon lehiaketara aurkeztea da zelan izan zen hau lan hau egitea? Bueno, eskolan egiteko lan bat zen, eta orduan esan ziguntenez, bideo bat egiteko, ona torre ginen. Argazki zaharrak erabili dezuez, eta gero gaur egungo irudiape bai. Argazki zahar horrek, nondik norako argazkiak dira? Durangokoak batzuk eta horrela, eta aurkeztu nahi genuen, nola bizi izaten zuten gazteek lehen bizimodua.